Egunon, arratsaldeon. Industria iraultzaren ezaugarri nagusienak landuko ditut. Industria iraultza. Komentatuko dugu, noiz eta non ematen dan, lantxo hau da sarrera txiki bat, noiz eta non ematen dan, eta gero zer den. 18. mendearen erdialdean industrializazioa Britainia Handian ematen da eta Europan garatzen da, geroago mundu osora hedatuz. Zer da industria iraultza? Makinak produzio prozesuetan aplikatzean datza. Hau da, fabriken sorrera ematen da. Zer da makinak produzio prozesuetan aplikatzea? Langileek makinak erabiltzen dituzte lan egiteko. Lan egiteko dago antolakuntza berri bat, lanaren banaketa. Aldaketa produzio prozesu honetan ematen da berrikuntza teknologiko bati esker, lurrun makina, ikatzakin mugiarazten dana. Eta, hemen daukezue lurrun makina eta lanaren banaketa. Gero nago pixkat esplikatuko dut, esakonago zer da lanaren banaketa. Eta hemen dago, esandakoa, labur bilduz. 18. mendearen erdialdean, industrializazioa Britainia Handian ematen da, gero Europan garatzen da, eta mundu osoan zabaltzen da. Funtsean, makinak produzio prozesuetan aplikatzean datza. Langilea fabriketan lan egiten du, eta bakoitzak espezializatutako lan batean aritzen da, hau da, lanaren banaketa. Lana banatu egiten da. Makina batean. Makinek berrikuntza baten bidez funtzionatzen dute, lurrun makina. Ekoizatutakoa salmentara bideratzen da. Eskerrik asko.